Kaixo eta ongi etorri, gaur uztailaren 20, osteguna bi elkarrizketatu berri izanen ditugu. Batetik Koldo Leoz, EH Bilduko Nafarroko hautagaia senaturako, eta bestetik Ixiar Eizagirre, Bertsozale elkarteko kidea dena, eta aurtengo udan emango dituzten bertsoen udalekuen inguruan hitz egitera etorriko da. Baina beti bezala goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, 1852an, Pirineotako punturik garaiena den Aneto mendiaren lehenbiziko egoera burutu zen. Urte batzuk geroago, 1936an, Jose Sanjurjo generala hil zen abiazio istripu batean. Espainiako Gerra Zibila hasiko zuen altxamendua gidatzeko xedean, zijoan Lisboatik Madrilera. Egun berean, baina 2005an, Nepalen, Edurne Pasabanek Nangan Par bat, 8.125 metro, igo zuen eta bere 8. igoera honek munduko 8.000ko gehien zituen eta bizirik zirauen emakume bihurtu zuen. Eta bukatzeko, 2007an, Espainiako Auzitegi Nazionaleko Juan del Olmo epaileak El Jueves aldizkariaren azken alea bahitzea agindu zuen, Espainiako koroaren ondorengoei irainak botatzen ziotelakoan. Hurrengo egunean, El Juevesen webgunea itxiarazi zuten. Ikusiko dugu orain gaurko egunkariko azarek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Nafarroak enplegu finkoaren sorrera boskoiztu du lan erreformaren ondorioz. Gizarte segurantzak 24.258 kotizatzaile mugagabe gehiago ditu 2022an, ia 180.000 lortu arte. Sektoreka gehien hazten direnak nekazaritza eta eraikuntza dira. Argazki nagusian, herritarrek, merkatariek eta institutuko irakasleek manifestazioa egin zuten atzo udaletxe plazan, UPNren erabakiagatik. Izenburuan, zuhaitzen defentsan. Gurutzeko plazako bizilagunak protesta egiten ari dira, aparkalekua egiteko zuhaitz mozketa dela eta. Eskuineko albistetan, politikan, PSN, Geroa Bai eta Kontigo aurrera doaz gobernuaren negoziazioan. Berriz, ekin diote elkarrizketari, programa eremuan zentratuta. EH Bilduk abstenitu egiteko aukera du. Alberto Katalan Kongresurako UPNren hautagaiak dio, Voxekin gauza batzuetan bat, etor daitezkela, eta beste batzuetan ez. Bestetik, Oriol Junquerasek, RCko presidenteak, eskuinak herritarren alde lortutako guztia indargabetuko duela dio. Eta goiko albistetan, txirrindularitzan, Binegardek ez du aurkaririk turrean. Bukatzeko, mahasti zaintza eta musika San Martin Deuxen. Diario de Navarran, titular nagusian, mediku faltak arazoak sortzen ditu berriro erdialdeko osasun zentroetan. Azkoienek, Faltsesek, Funesek eta Martzillak bizilagunei abisatu zieten ez zela kontsultarik egongo. Salusek informazio hori zuzendu eta arreta ziurtatuta dagoela esan zuen. Argazki nagusian, gauero konbentu zaharrera lotara joaten ziren gazteetako bi, atzo arratsaldean ate zigilatuaren aurrean. Izenburuan, Arantzadiko konbentu zaharra hormatuta non 30 aterperik gabe lo egiten zuten. Goiko berrietan, ezkerrean, Iruñeak 300 parkimetro gutxiago izango ditu. Erdiko albistean, osasuna 20.000 bazkide baino gehiagorekin. Eskuinean, Pogakar Alpetan ondoratzen ari da. Eta amaitzeko eskuineko berrietan, Sangoltza kaleko aparkalekuaren aurkako protesta. Bizilagunek elkarretaratzea egin zuten obra geldiaraztea eskatzeko eta zuhaitzak moztea kritikatu zuten. Eta bukatzeko, Nafarroak ia 31.000 finko gehiago ditu, baina 7.161 aldizkako. Garako titularrean, presoak eta torturatuak, ENEBek aztartzen dituen kezkaguneak. Euskal kolektiboek txosten bat aurkeztu dute Nazio Batuei torturaren errekonozimendurik ezaz eta askatasunen berreskurapenareko presoen ibilbide legalari jartzen zaizkion oztopoez ohartarazteko. Argazki nagusian, EH Bilduko dozenaka emakume, tartean Mertxaizpurua eta Belpozueta hautagaiak, elkartu ziren Donostian, prestakuntzaren izaera feminista berresteko. Titularrean, EH Bilduk bere izaera feminista berretsi du ultraeskuinaren mehatxuaren aurrean.
Ezkerreko berrietan, batetik, tamaina txikiko eta feminizatutako EAEko merkataritza. Lakuak atzo aurkeztu zuen 2022ko merkataritzaren barometroaren arabera sektore eskarmentuduna eta txikia dela. 23 urteko batez besteko antzinatasunarekin eta emakumeen 78,5%. Bestetik, Garoñako eraispen itzulezina duda jarri du Voxek. Beheko albistetan, Imanol Intziarteri erreportaia. Alboan, Aitor Estebanen hitzetan, babes zabala lortuko dugu eta amaitzeko Jon Salgadori egindako beste erreportai bat. Berrian, berri nagusian, espetxe bat ur gainean, argazkian, Ingalaterran portutatuta dago Erresuma Batuko gobernuak asilo askatzaileak atxikitzeko erabiliko duen ontzia. Bibi Estokolm. Oposizio osoak salatu du neurria. Beko argazkian, Parisetik gertuago. Pogakar ondoratu eginda Frantziako turreko mendiko etapa nagusian, eta Binegardek 5 minututik gorako aldea atera dio. Felixek Galek irabazi du Kourtxelebeko helmugan. Bukatzeko berri txikietan, Iñaki Ruiz Pinedok EH Bilduko Arabako diputatu gaiak dio, ezkerreko gobernu bat eratuz gero, haren politiketan eragin nahi dutela. Eta bukatzeko musika irauntxia Donostian. Bihar hasiko da jazz jaialdiaren 58. aldia. 80 kontzertu izanen dira guztira. Eta amaitzeko Euskal Herria Irratian titularrean larrialdi egoeratik atera dira Nafarroako ibaien arroak. Esako urtegiak hobera egin du Nafarroan eta Arga, Ega eta Irati ibaien arroak normaltasunera itzuli dira. Bestetik, Maria Solanak gero abaiko diputagaiak adierazi du Madrilera ez doazela Espainiarendako legeak egitera, baizik eta Nafarroako autogobernua eta ongizatea bultzatzera. Azkenik, San Ferminen ondorioz, lehen mailako arretan kasuen tasa hirukoiztu egin dela adierazten dute, eta uztaileko lehen astean 2 ospitaleratze izatetik aurreko asteko 12 izatera igaro direla dio azken lerroburua. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur kantauri surialdean zerua lainotuta egongo da, beho-deiekin eta hemenka euri langarra ere egin dezake. Arratsaldean hodeitza zertxobait arindu eta ostarte batzuk ireki daitezke. Aldiz, Araban, arratsalderako eguzkitsu geldituz joango da eta Nafarroa erdi eta hegoaldean, berriz, goizean goizetik zerua garbi agertuko da. Temperaturan ez da gorabeherarik espero. Haizea iparraldetik ibiliko da eta arratsaldean barnealdean indartu egingo da, batez ere hegoaldean. Ostiralean ez da aldaketa handirik espero. Iparraldean zerua hodeitsu egongo da eta euri txikia egin dezake noizbehinka. Arratsaldean hodeitza zertxobait arindu eta euri egiteko probabilitatea txikiagoa izango da. Hegoaldean berriz eguzkia jaun eta jabe agertuko da zeruan. Goizean goiz behodei batzuk agertu arren. Arratsalde gau partean bero-hodeiak agertuko dira eta baliteke Nafarroan trumoi zaparradaren bat botatzea. Iparraizea ibiliko da, arratsaldean Mediterraneo isuraldean bolada gogorrekin, batez ere Ebro ibarrean. Temperatura minimoetan aldaketan dirik ez, kostaldeko maksimoek berdintsu jarraituko dute eta hegoaldeko altuenak 2 gradu jaitsiko dira. Ongi etorri gaurko elkarrizketara, oraingoan Koldo Leoz daukagu, EH Bilduko Nafarroko hautagaia senaturako. Ongi etorri, Koldo. Mi esker. Igande honetan hauteskundeak izanen dira, ia gutxi geratzen da. Eta, senatari gisa hitz egin aurretik, zu izan zara bi legegintzalditan ez banago oker Lizarrako alkate, ez? Hori da. Zelatan aldaketa hau? Ni ja alde batera pausoa emana nuen Lizarrako udalean, zinegotzi bezala
aurkeztu naiz azkeneko hauteskundeetan ere, baina bai alkatetzatik, ja pixka bat aldentzeko ideia nuen. Eta hor nengoela, Pedro Sánchezek deitu zituen hauteskundeak, eta dena korrika eta presaka egin behar izan zen, EH Bilduko Nafarroako mahai nazionalak, mahai politikoak barkatu, nire izena mahai gainean jarri zuen, komentatu zidaten, onartu nuen, eta gero oinarriek babestu ninduten, beraz hori izan da egin dudan bidea. Eta nola jaso zenuen dei hori edo albiste hori? Nahiko presaka egia esan, deitu zidaten bilera batera, gainera egun horretan izan behar zen, zeren zerrendak aurkeztu behar genituen ia aurrengo egunean, beraz ez genuen denbora handirik pentsatzeko, ez? Eta behin bilera hori jasota eta proposamena entzunda, noski lehenengo baloratu nuen nire gertuko inguruarekin, eta behin ikusita aukera polita izan zitekela ikasten jarraitzeko, erronka berri bati aurre egiteko, eta EH Bilduren proiektu politikoarentzako mesedetan lan egiten jarraitzeko, baiezkoa eman nuen. Gainera, nik pertsonalki ikusi nuen baloratu izan dela Lizarrako udalean egindako lana, eta horregatik baietz erantzun nuen. Eta nola izan dira orokorrean bi legegintzaldi horiek Lizarran? Oso zailak. Lizarran azken hamarkadetan beti PSN eta UPN egon dira alkatetzan, eta beraz egin dituzten politikak ez dira oso aurrerakoiak izan. Eta hamarkada guzti horietan egindako lana bi legealdietan aldatzea edo inertziak aldatzea oso zaila da. Aurkitu genuen udaletxe bat eta instituzio bat oso itxita, eta azken 8 urte hauetan nik uste dut hori bai lortu dugula, eta hor lanak egin ditugu horretarako, ireki dugu, ez? Eta jendeari ireki diogunean instituzioa, ikusi dugu jendeak parte hartu nahi zuela udal bizitzan, ez? Orain arte nahiko mugatua zegoen dena, eta hori da nik uste azken urte hauetan lortu dugun gauzarik handiena. Eta jada alkate izan zaren ez, zer eman dezakezu ezberdina beste senatariek ez dutena, adibidez? Nik beti pentsatu izan dut erronka bati aurre egin behar zaiola gogotsu. Ni ez naiz mundu honetan egon, senatarie, parlamentuan egon, eta oso gogotsu ailegatzen naiz, aldudan guztia emateko. Azken urteetan, hamarkadetan ikusi dugu, agian senatura batez ere, joaten direla, ezakitzen bat urtez, politikari profesionalak izan direnak, ez? Eta ara joaten direla, erretiro bat bezala, ez? Gu ez goaz horretara, ni enoa horretara, nik gogotsu hartzen dut erronka hau, eta lan egitera noa buru belarri, uste dut horretan agian desberdindu naitekela. Eta urtengo kanpaina zaila izan da, pixkat agian iruindarrontzat, San Ferminan bertan tokatu zaigulako, eta ezoiko kanpaina izan da, eta gainera uztailaren 7 bertan bera utzi zuten EH Bilduk egingo zuen ekitaldia. Ikusten ari gara, azken egunetan guztiek daukate ahoan EH Bildu, baina gero ez dute EH Bildu entzun nahi. Eta uztailaren 7 gertatutakoarekin argi ikusi genuen. Beste alderdi batzuek antzeko ekitaldiak eta antzeko lekuetan eskakizunak egin eta onartuak izan ziren. Gurea bestalde ez. Hor ikusten da, beldurra diotela Euskal Herria Bilduri, Euskal Herria Bildu duen mezuari, egiten ari garen lana ikaragarria izaten ari da,
jendea artean jasotzen ari garen babesa ikaragarria izaten ari da, eta saiatzen dira indar erreakzionario horiek gure mezua ez zabaltzen eta hortik hartzen dugu debeku hori. Eta nola moldatu duzue kanpaina egun horietan? Bueno, sare sozialetan mugitzen ari gara nahikotxo, eta gero herriz herri, auzoz auzo, kalez kale, gure mezua zabaltzen. Atzo Tafallan izan ginen, 7. herria izan zen bisitatzen genuela, baina egunero egiten ditugu kanutazoak, egunero daukagu Euskal Herria Bilduko komunitatea, hor gauden lekuetan gure mezua zabaltzen, eta gure komunitateari esker geroz eta urrunago ailegatzen gara, eta hori horrelako komunitate bat izatea zoragarria da. Eta zein herrietan egon zarete adibidez? Hasi ginen Elizondon, gero Lizarra, Agoitz, Altsasu, Gares, Tutera, Tafalla, Gaurra eta Arrabia, Sartagudan izan ginen ere uztailaren 18an altxamendu fasistaren urteurrenean. Iparraldetik hegoaldera eta ekialdetik mendebaldera Nafarroa osoan, Nafarroa koloretsu osoan ari gara bidaiatzen, eta leku guztietan jasotzen ari garen babesa eta harrera ikaragarria izaten ari da. Eta ziklo aldaketa bat datorrela uste duzu, ze orain arte ikusten ditugu bi bloke, ez? Eskuin eta ultraeskuindarra eta ezkertiarra. Bai, Madrilen jada gertatu izan zen aurreko legealdian, eta Nafarroan ere gertatzen ari da, ez? Hauteskunde hauei begira, nik uste dut, ez dakit interesatutako akats bat den edo izango da, aurkezten digute bi bloke bezala, ez? Eskuin atzerakoiak, hor alde batean PP eta Vox, elkarrekin, nik ez ditut banantzen, ze PP jartzen du agian aurpegi lasaiago bat, baina idearioak Voxek markatzen du, argi eta garbi, eta beste aldean aurkeztu nahi digute PSOE eta Sumarreko blokea. Baina hori ez da horrela. Bloke aurrerakoi horrek zentzua dauka eta indarra izango du bertan estatuko indar ezkertear eta subiranistak bagaude. Eta azken urteotan, azken 4 urte hauetan demostratu izan da. Ziklo aldaketa hori errealitate bat da, Nafarroan gertatzen da, eta Nafarroan bloke ezkertiar horri indarra emateko aukera bakarra Euskal Herria Bildu da. Eta senatariei begira, senatarien zerrenda irekia da, ez? Eta izenak zuk banan-banak aukeratzen dituzu. Baina berez, zer da senatu asko galdetzen dugula gure buruari? Bueno, estatu mailan bi kamera daude, batetik kongreso eta bestetik senatua. Kongresuan, agian noski famatuena da, hor iaia egunero albisteak ailegatzen zaizkigu bertan egiten den lanaren inguruan, bertan lege proposamenak lantzen dira eta beste hainbat gauza. Eta lege proposamen horiek gero senatura pasatzen dira. Senatuak berrikusi behar ditu proposamen guzti horiek eta babestu ere. Gertaliteke senatuan adibidez, gehiengo aurrerakoi bat ez egotea. Eta gertaliteke beraz, kongresoan lantzen eta aprobatzen diren lege aurrerakoiago horiek senatura ailegatu eta atzera botatzea. Beraz, horregatik, alde horretatik, garrantzitsua da senatuan ere gehiengo ezkertiar aurrerakoi bat egotea. Baina horrez gain, beste gauza asko egiten dira senatuan ere. Adibidez, nazioarteko hitzarmenak bertan lantzen dira. Adibidez, klima emergentziaren inguruan estatuak nazioarteko hitzarmen bat babestu edo proposatu nahi badu, senatutik ere landu daiteke. Gero, gobernuari kontrola egiten zaio. Plantea daitezke hainbat galdera eta gobernuko kideak joan behar dira senatura gauza horiei erantzutera.
planteatu daitezke udaletxe batean bezala, mozioak, hemen inguruko gaien inguruan. Nik entzun dut, adibidez senatuan, nafartarren ahotsa, Alberto Catalán, Amelia Salanueva, abiadura handiko trena defendatzen, Nafarroako kanala defendatzen, horrela makroinfrastrukturak defendatzen, eta hori ezin da Nafarro anitz baten ahotsa izan. Euskal Herria Bildu ere senatuan egon behar da, beste ikuspuntu sozialago bat, anitzago bat, euskaltzaleago bat, senatuan ere entzuteko. Eta askotan ere beste galdera bat egiten duguna da, boto baliodun bat egin behar dugula, eman behar dugula. Zer da berez boto baliodun bat? Begira, inkestei men egiten badiegu oso argi ikusten da, PSOEren ezkerrera, euskaltzaletasunaren eremuan, abertzaltasunaren eremuan ordezkaritza lortzeko aukerak dituen bakarra Euskal Herria Bildu dela. Eta agian jendeak, nik uste dut orokorrean jendeak hori ikusten duela. Eta agian ez zara bat etortzen EH Bilduk dituen planteamendu guztiekin. Baina ulertzen duzu egoera. Eta pentsatzen duzu, EH Bilduk lortzen ez badu ordezkaritza hori, nork lortuko du leku hori. 40 urte atzera bota nahi gaituzten eskuindar atzerakoi horiek lortuko dute. Horregatik esaten dugu baliodun bozkarena. Bihotzarekin bozkatu behar da, bai, baina buruarekin ere, bai. Eta kasu honetan, eta lehen komentatu dugun ziklo aldaketa honetan egonda, argi izan behar dugu, aukerak dituen bakarra Euskal Herria Bildu dela. 5 eserleku aukeratzen dira senatarian, eta zuek agian bat lortuko zenukete, EITB Focusek esaten duen inkestan, PSOE garaia aterako zenez, eta zuek 3. indar, ia 2. bezala ateratuko zinateke. Hori da, 5 eserleku aukeratzen dira, horietako bat Nafarroako parlamentuak izendatzen du zuzenean, beraz, oraingo hauteskunde hauetan 4 daude jokoan. Senaturako papeletan 3 izen gehienez markatu aldira. Normalean jendeak zer egiten du, zure gogokoena den alderdiaren 3 izenak tatxatzen ditu, ez? Baina bai, zerrenda irekiak direnez, bozka dezakezula alderdi desberdinetako pertsonak. Orduan, normalean 3 izenak jartzen direnez zure alderdirik gogokoenari, bozkarik gehien lortzen duen alderdiak lortzen ditu lehenengo 3 senatariak. Eta Nafarroa mailan 2. indarrak lortzen du azkeneko jokoan dagoen 4. hori. Inkesta horren arabera eta beste inkesta batzuen arabera, Euskal Herria Bildu izan daiteke 2. indarra Nafarroan. Eta aukera errealak daude. Batez ere senaturako bai ez dagoela beste aukerarik. 2. indarra izateko aukera bakarra duena Euskal Herria Bildu da. Eta hori lortzen bada, senataria lortuko genuke. Eta Madrilen, Nafarroa anitza, euskaltzale, abertzale, feminista eta antifasistaren ahotsa egongo da. Horregatik, garrantzitsua da, senatuan ni senaturako hautagai naizenez, senatuari buruz hitz egiten dut gai. Oso garrantzitsua da senaturako Euskal Herria Bildu ere bozkatzea. Eta aurten ERC-rekin aurkeztu zarete, zergatik erabaki hau? Beno, esaten ari naiz gure ekitaldietan estatuan gaudela hainbat nazio, eta kasu honetan ERC-rekin azken 4 urteetan
bai kongresuan eta baita senatuan egindako lan handia eta politarengatik ailegatu garela horrelako elkarlan bat egiteko akordio batera, ez? Horrek ez du esan nahi horretara mugatu nahi dugunik. Gure ustez, hemen Euskal Herrian garrantzitsua da, hemengo indarrek akordioak lortzea gure eskubide nazionalak defendatzeko eta aurrera pausoak emateko, eta Madrilen ere gauza bera egin beharko dugu estatuan gauden indar subiranisten artean. Kasu honetan gure harremanerangatik eta azken 4 urteotan egindako lan amankomunarengatik ERC-rekin goaz, elkarrekin, horrek bermatuko du talde propio bat izatea errazago, interbentzio denborak handiagoak izatea, eta gure lana edo lanari oihartzun handiagoa eman ahal izatea. Eta zer duzue komunean bi alderdiek? Bueno, nazio propioa nahi dugula, ez edonolako nazio propio bat, baizik eta ezkertiarra, aurrerakoia, feminista, ekologista, antifasista, antzekotasunak ditugu bion artean, kartzela eta erbesteratzeak pairatu ditugu biek. Nik uste dut, hainbat gauza garrantzitsu baditugula amankomunean, eta esan bezala, azken 4 urteotan Madrilen izandako harremana hain ona izan denez, uste genuen pauso hau eman behar genuela, eta espero dezagun hurrengo urteetan koalizio hau are eta zabalagoa ere izatea. Eta ez zenuten planteatu akordio hauetara iritsi baino lehen, adibidez hemengo indar aurrerakoiekin koalizio batera joatea, adibidez Geroa Bairekin edo beste alderdi batzuekin? Ez que lehen aipatu izan bezala, hain azkar egin zuen Pedro Sánchezek deialdia, ez dugula denborarik izan ia Euskal Herria Bilduren barrukaldean ere hausnarketa sakon bat egiteko. Esan bezala, egun batetik bestera deitu ninduten, denbora gutxian pentsatu behar izan nuen erantzuna, orduan oso zaila da horrelako akordio batzuk lortzea hain denbora gutxian. Egin genuen kanbio aldaketarekin, egin zen, emaitza oso onak lortu genituen, eta nik ez dut baztertzen etorkizunean ere horrelako formula egingo ez dugunik, baina egia esan hauteskunde hauetarako oso denbora gutxi izan dugu. Eta lehen esan duzu bezala, askok EH Bildu ahotan etengabe dutela, ez? Hori uste duzu EH Bildurentzat onurak ekarri dituela? Argi dago, hedabideetan agertzen zaren heinean zure mezua gehiago zabaltzen duzula. Beraz, Euskal Herria Bildu batez ere eskuindarren ahoan entzuten dugunean, guretzat ona da. Santiago Abascal batek, Feijóo batek, Kuka Gamarra batek, Euskal Herria Bildu ez dakit, deabrua bezala aurkezten dutenean, eskuindar atzerakoi indar hoien kontra ibili nahi direnak referentzia bezala hartzen dute ere Euskal Herria Bildu. Baina ez hori bakarrik, nik uste dut irabazi dugula besteen ahotan egotea, ez? Gure lanarekin. Madrilen lortu diren gauzak jendeak ezagutzen ditu. Soldata minimoa igo da Euskal Herria Bilduri esker. Pentsio minimoak igo dira Euskal Herria Bilduri esker. Etxebizitza legea aprobatu da EH Bilduri esker. Atzo errenterian jada hasi dira herri tentsionatu izendatzeko aurrera, pausoak ematen, alokairuak topatzeko. Memoria demokratikoaren legea aprobatu da EH Bilduri esker. Ezkabako gotorlekua, memoria lekua izendatuko da eta berreskuratu da EH Bilduri esker. Eta azkenean, herri eta hiri guztietan alkatetzan gaudelarik egiten dugun lanari esker,
horregatik gaude ere guztien ahotan, Batez ere, eskuindar atzerakoien ahotan, zeren egiten ditugun politikak, ez zaizki gustatzen. Eta nola baloratzen duzu horrela laburtuz beste alderdiek egin duten kanpaina? Beno, bakoitzak bere hausnarketa egin beharko dugu, ez gara sartzen besteek guri buruz esaten dituzten gauzetan. Guk oso argi daukagu herritarrengandik jasotzen dugun babesa gure lanari esker eta gure komunitateak egiten duen lanari esker dela, eta horretan zentratzen gara. Herriz herri, kalez kale, auzoz auzo joaten gara, gure mezua zabaltzen, esaten zeinen garrantzitsua den Euskal Herria Bildu bozkatzea, Nafarroak ahots anitz feminista, antifasista eta aurrerakoia izan behar duela Madrilen, eta hori Euskal Herria Bilduk bermatzen duela soilik. Eta hori da gure lana, hori da egiten ari garena, eta besteek egiten dutena eta guri buruz esaten dutena, berai jakingo dute zergatik egiten. Eta inkestek ere esaten dute belpoztu eta berriro kongresuan egonen dela, eta gainera beste diputatu bat aterako duzuela agian. Bueno, badakizu inkestak batzuk direla oso positiboak eta beste batzuk esain beste, ez? Badira batzuk aipatzen dutenak H. Bilduren hazkundea dela eta agian bigarren diputatu hori lor genezakeela. Oso zaila da, baina ikusten ari naizen, herri guztietan ikusten ari naizen ilusioarekin eta jasotzen ari garen animoekin eta babesarekin, oso zaila izan arren, amestea nola da, doainik da, ez? Amets egin dezagun eta ea lortzen dugun bigarren diputatu hori izugarrizko seinale ona izango litzateke. Eta badago beste aukera, errealista dela ere, eskuinak irabaztea, hauteskundeak zer gertatuko litzateke eskuinak irabaztea? Estatu mailan? Bai. Bueno, eskenatoki horrek 40 urte atzera botako gintuzke. Lortu diren lan handiarekin, sufrimendu handiarekin, akordio askorekin eta izerdi askorekin lortutako eskubideak eta neurri sozialak horrela atzera bota dezakete. Jendeak hori argi izan behar du. Horregatik lehen baliodun bozkarena aipatzen genuen. Argi izan behar dugu hemen Nafarroan zein den egoera. Nafarroan eskuinak edo eskuinari ordezkaritzak kentzea oso garrantzitsua da. Zeren, estatu mailan, indarrak kenduko lioke eskuinari. Horregatik oso garrantzitsua da Euskal Herria Bildu bozkatzea. Benetan, aukerak dituenak Euskal Herria Bildu delako. Estatuan eskenatoki hori gertatuko balitz, guztientzat, herritarrentzat, gehiengo sozialarentzat oso txarra izango litzateke. Beraz, mugitu behar dugu gure inguruan ditugun pertsona guztiak, zalantzan daudenak, abstentzioan jarrita daudenak, senideak, lagunak, konbentzitu behar ditugu ezin dela bozka bat bera ere bidean galdu. Eta noski, zer esango dut nik, eskuinari atea ixteko eta neurri aurrerakoiagoak lortzeko aukerarik onena Euskal Herria Bildu dela. Eta Nafarroako gobernua ere orain eratzen ari dela, EH Bildu baztertzen dute, ez? Ez dut ulertzen jarrera hau. Egia esan, nik ez dut ulertzen, alderdian ez du ulertzen, baina jendeak ere ez du ulertzen. Eta hori demostratzen ari da ere hauteskundeen emaitzetan. Ez da ulergarria azken 4 urteetan normaltasunez hitz egitea, akordioetara heltzea, aurrekontuak aprobatzea, eta behin hauteskundeak pasata beto bat ezarri nahi izatea. Ez da ulergarria betoa ezartzen duenaren jarrera,
eta ez da ulergarria beto hori erosten duten alderdien jarrera. Eta nik uste dut jendeak hori ikusten duela. Jendeak ikusten du EH Bilduk lan egiten duela herritarren mesederako, herritarren ongizatea hobetzeko, eskubide gure herriaren eskubideak bermatzeko eta zabaltzeko. Eta beraz, nire ustez hurrengo hauteskundeetan jendeak demostratuko du berriz ulergaitza dela jarrera hori eta EH Bilduri babesa emango diola. Eta zuk uste Nafarroako gobernua hauteskunde orokorren arabera antolatuko edo sortuko dela? Bueno, hor ja nik ezin dizut esan zer gertatuko den, ikusi beharko dugu zein den egoera. Noski Euskal Herria Bilduk emaitza onak ateratzen baditu eta emaitza onak aterako ditugu, gure posizioa indartuko du, eta gero ikusi beharko da negoziazioetan dauden pertsonek zer nolako jarrera hartzen duten emaitzak ikusita, Ni enago eremu horretan, ni buru belarri nago senatari ateratzeko lanetan, gaur beste ekitaldi bat daukagu Atarrabean, bihar azkenekoa Iruñan, eta, ea emaitza oso onak lortzen ditugun eta gerokoak. Eta nola bizi izan dituzu egun hauek? Urduritasunez, emozioez, nola da? Begira, hasiera ja maila pertsonal batean kontatuko dizut, hasieran ardura handia izan zela, zama hori gainean jasan izan dudala, fisikoki arazoak izan ditudala, ja nentorren aurretik pixka bat kargatuta, baina presioa da, azkenean Nafarroako irudia zara, alderdi oso baten irudia, oinarriek babestu gaituzte 98%ko babesarekin, azkenean ardura handia da. Baina egia da, herri joan garen heinean eta babesa sentitu dudan heinean eta animoak jaso ditudan heinean, zama hori pixka bat erosoago eramaten hasi naizela. Ikusten dudalako benetan gure komunitatea izugarria dela. Benetan esaten dizut EH Bilduren komunitatea mundiala dela eta horrek auspotzen zaitu. Guretzat, belentzat eta niretzat erregaia izaten ari da hori hainbeste jende ikustea eta hain gogotsu eta hain ilusionatuta ikustea. Osake, orain poliki-poliki, lasaiago nago, eta gainera bukatzen ari denez, azken txanpa honetarako indar guztia jartzen, eta ea igandean emaitzak osonak diren. Hori da, amaitzeko utziko izkizut segundo batzuk edo minutu bat, ustiko zergatik bozka eman behar dioten edo diogun EH Bilduri, eta honekin amaituko dugu. Euskal Herria Bildu lehenengo indar municipalista da, hori bada, aipatu dudan bezala, Euskal Herria Bilduko komunitatea kalean dagoelako herrietan, plataformetan, elkarteetan, eta ezagutzen ditugu primeran herritarren arazoak eta burua usteak eta beraiekin batera bilatzen eta lortzen ditugu irtenbideak, eta horregatik jendeak babes eman zigun azkeneko hauteskundeetan eta babes hori orain hurrengo igandeko hauteskundeetara zabaltzea edo hedatzea eskatu nahi nuke, zeren Madrilen ere herritarrentzako onurak eta eskubideak lor daitezke, demostratu dugu azken 4 urteotan, aipatu ditudan soldata minimoa, pentsio minimoen igoera, aprobatu diren legeak eta bar, eta beraz, Madrilen gauza horiek lortzeko garrantzitsua da ordezkaritza lortzea senatuan ere, inkestek esaten dute, argi esaten dute gainera aukera PSOEren ezkerrera eta euskaltzaletasunaren eremuan aukerak dituen bakarra Euskal Herria Bildu dela, horregatik Nafarroako ahots anitza, aurrerakoia, feminista, abertzalea eta euskaltzalea Madrilen entzun nahi badugu,
EH Bildu bozkatu behar dugu. Bueno, honekin amaituko dugu, mila esker, Koldo, etortzeagatik, eta 3 egun geratzen dira soilik, orduan egina dagoia, eta ikusiko dugu ea zer gertatzen den. Hauteskundeak pasata, beste elkarrizketa bat senatari moduan. Hori da. Ni esker zuri. Eskerrik asko. Bai. Bigarren elkarrizketan Isiar Izagirre daukagu gurekin, ongi etorri. Eskerrik asko Irune. Bertsozale elkarteko kidea da, eta aurten uztailaren 8an hasi ziren 2023ko bertso udalekuak, Amaiurren zehazki, eta ondoren uztaila bukaera arte txandaz txanda elkartuko dira bertsozale gazteak Irainetan, Zuhatzan eta Larraulen. Eta guztira 184 zbanagoker partaide izango dira aurten, ez? Halaxe da, bai. 25. edizioa dute, gainera, bertso udalekuak. 1988an jarri zian martxan, txanda batekin. Eta, 25 urte hauetan indarra handia hartu duten ekimena dira, eta, izaera berezi bat dutenak ere, bai. Eta, pozik gaude, transmisio kate horretan asmatu dalako, ez da? Lehenengo txanda hartan aur bezala parte hartu zutenek gaur egun begirale dira, begirale bezala izan dianak guraso bezala ari dira parte hartzen, eta, ziklo hori ikusten dugu betetzen dela, ez da? Bertso-udalekutan sartzen dianak, gero begirale bezala hartzen dute parte, edo bertsolari bezala etortzen dira bisitan, eta oso polita da ikustea, bisi-bisirik dagoela, eta sormenez betea. Eta zer da berez bertso-udaleku bat? Zer egiten da hor? Bertso-udalekutara etortzeko, ez da bertxotan jakin beharrik, zalea izatea bai, gogoz etortzea. Eta, alde hortatik, izen emateko 2 epe zabaltzen ditugu. Lehenengo epealdian lehentasuna ematen diegu bertso eskoletan ari diren haur eta gaztiei, edo gurasoren bat bertsozale elkarteko bazkide dutenei. Eta bigarren epealdian, gainerako denek ere badute aukera izena emateko. Aurten asko nabaritu da lehen epealdian iaia izen emate guztiak bete dira, beraz, momentu honetan bertso-udalekutan parte hartzen ari diren 85% bertso eskolan badabil. Eta zalea izatea da kontua, eta bertso-udalekutan egiten da egitarau egia esan zoro bat, egun bakoitza gai ezberdin baten bueltan joaten da, eta udalekutan nahikoak dian jolas ez eta gain, tartea eskaintzen zaio bertsolaritzari, izan daiteke bertsolariak ekarrita, edo bertso eskola tailerrak eginez, edo kantu gintza landuta, antzerkia, sormenari ere leku ematen zaio. Eta nortzuk antolatu dituzue bertso udaleku hauek? Bertsozale elkartetik antolatzen ditugu, eta parte hartzen du begirale talde eder batek, aurtengoan 31 gazte dira, begirale bezala dabiltzanak, eta txanda bakoitzako begirale taldeak elkartzen dira. Asteburu pasa bat egiten dugu guztion artean gogora ekartzeko udalekoen oinarri nagusiak zein dian metodologia aldetik eta helburutan eta gero txanda bakoitzak egiten du bere plangintza edo diseinua. Eta, azpimarratzekoa da begirale talde hortan dagoen bai esperientzia, baina gaztetasuna ere bai, aldiro releboa ere etortzen da, eta, oso lantalde ederra izaten da bai. Eta noiz eta zertarako sortu zen bertsozale elkartea? Bertsozale elkarteak badaukaia 35 urteko ibilbidea du, eta, bere funtzio nagusia bertsolaritza sustatzea da. Nola egin, ahozko kultur jarduna dan bertsolaritza bizi-bizirik egoteko, bai sormen adierazpide bezala, baina baita ere mugimendu edo antolakuntza aldetik, ez da? Orduan, bertsozale elkartean elkarrekin aritzea proiektuak sustatzen, profesionalak eta borondatezko kideak, gaur egun 2500 bazkide ditu bertsozale elkarteak, hainbat lantalde, bai herrialde bakoitzeko lantaldeak eta gero Euskal Herri mailako lantaldeak ere bai, ez da? Eta egiten du lan ildo ezberdinetatik bertsolaritza sustatzeko, bai hezkuntzatik, bai ikerkuntzatik,
bai bertso plazatatik eta txapelketetatik, edabidetatik, komunikaziotik, bai, adar ezberdinetan baditu proiektu asko. Bai, galdetu behar nizun hori udaleku ez aparte, beste proiektu batzuk egiten dituzuela urtean zehar, ez? Adibidez, Bai. zein dira orokorrenak edo... Akaso ezagunenak ingo zaizkizuenak, izango dira, batetik ikastetxetan daukagun proiektua bertsolaritza eskolaz eskola lantzen dana Bertsozale Elkarteko 50 irakasleren bidez, eta gaur egun 500 ikastetxe daude proiektuan, eta 29.000 aurrek hartzen dute parte. Bertso eskolak ere sustatzen ditugu, aisialdian bertso udalekuak dira gure ekimen ezagunena. Gero sustapenean txapelketak, bai herrialdetako txapelketak, aurten Nafarroko txapelketa dugu, eta Iruñan izan zen Euskal Herriko finala ere, gogoan izango duzue. Bertso saioak antolatzen ere aritzen dira, ikerketak ere sustatzen dira, edo edapenean ezagunak dira hitzetik hortzera telebista programa, edo bertsoa.eus webgunea, besteak beste. Eta zertarako sortzen ziren sortzen dituzten bertso udaleku hauek, lehenengoa egin zenuten Azparnen, ez? Azparnen egin zen, bai, 1988an, eta helburua zen, pixkat urtean zehar bertso eskoletan eta zaletu zidan aurroiei udan aukera ematea harremanak egiteko. Beste herrietako aurrekin elkartzeko, elkar ezagutzeko, eta udan pixkat jolas gixan eta udalekutako giro horretatik bertsolaritzarekin are gehiago engantzatzeko, ezta? Eta, sorrerako lehen txandaren helburua jarraitzen du izaten gaur egun ere, eta harreman sare handia da bertso udalekuek sortzen dutena, eta hori geroz eta gehiago nabaritzen dugu. Bertso udalekutan egindako lagunak edo egindako harreman sareak askotan beraien artean planak egiten dituzte urtean zehar, txapelketa nagusian saioak ikusteko gelditzen dira, finalean askotan beraien artean lagunek, Euskal Herriko punta ezberdinetako lagunek kedadak egiten dituzte, eta hori harreman sare hori asko nabaritzen dugu gero bai. Eta urtero herriz aldatzen duzue? Saiatzen gea herrialde ezberdinetan eskaintzen txandak, baina baita ere aterpetxeen egokitasuna bilatzea ere garrantzitsua da guretzat, orduan askotan oso gustoko lekua aurkitzen dugunean edo egokia iruditzen zaiguna mantentzen dugu. Eta adibidez, aurrek urtean joandako jendea errepikatu dezake hurrengo urtean? Bai, hori ere asko nabaritzen dugu. Aurtengo txandan, esatera baterako, 4 txandatan, zuhatza izaten da 9-11 urteko aurrekentzat lehen txanda. Oso egokia iruditzen zaigulako irla, kirolekintzak egiteko eta. Orduan, zuhatzara datoz gehienak lehen aldiz. Baina zuhatza osteko txandatan, partaiden 175 da aurreko ediziotan izandako jendea. Orduan, errepikatzen dute. Behin etortzen dianean, ondo pasatzen dutenak asko dira eta ikusten da, bilakaera. Eta adinari begira, ze adinetarako zuzenduta daude, egin dituzue txandak adinari begira, ez? Hori da, guztira bertso udalekutan, 9 urtetik 18 arteko aukera dago, adintarteka antolatuta bai. Eta nola banandu dituzue adin horiek? 9-11 urtekoak zuhatzan izango dira, datorren astelehenetik ostiralera. Gero 12 urtekoak irainetan daude, oraintxe momentu hontan bertan, eta bihar esate baterako bertso saioa dakate Julio Sotorekin eta Ekinez Apiainekin. Eta 13-15 urtekoak Larraulen sartuko dira datorren astean, eta 16-18 urtekoak Amaiurren izan ditugu. Eta nola joan da Amaiurgo bertso udalekuak, zer egin duzue? Oso gustora daude, gazteak ere bai eta begiraleak ere txoratzen. Saiatu dira lekura ahalegin hori beti egiten da, baina txandan lekuari garrantzia ematen. Errekan baino ederrak izan dituzte freskatzeko, beraien arteko kantu saioak ere bai, gitarraz lagunduta. Bastango gazte asambladatik ere etorri zian bertako aroztegia eta turistifikazioaren inguruan hitzaldia eskaintzea, zerrategiaren inguruan eta turistifikazioaren inguruan.
zeak ere egin dituzte, lotxa gainditzeko tailerrak egin dituzte, antzerkia, literatura landu dute, kantuak tuneatu, egun soloak ere egin dituzte, egun altrebesak, gazteak izan direna begirale eta begiraleak gazte bezala parte hartu dutenak, eta oso pozik etorri dira. Bertso saio politia ere eskaini zuten, herriko plazan, herritarrek txosna ere ireki zuten, okasioa laguntzeko, eta bueno, plaza ondo bete zen, eta kantuan izan zidan Maian Etxoperena eta Amaia Iturriotz. Eta irakurri badagola lelo bat, patzuru hori zer delakoa da, hori famatua. Bueno, nunbait lehenengo egunetan olako jolasero bat egin zuten bakoitzak bere burua aurkezteko edo, eta gaztetako batek patzuru hartu zuen abeslari bat imitatuz, eta jazta, txandan gelitu da, eta guztia zen patzuru, eta ja lelo bihurtu dute, pankartak ere zeuzkaten, eta bueno, beraiek beti gogoan izango duten lelo bat. Olakoak dira honenak, negabe sortzen direnak. Begiralek esaten zuten, prestaketan horari ginen, zerbait behar dugu, aitzakia izango dana, eta beita, bakarrik etorri da. Bakarrik, bai. Eta zenbat kostatzen du udalekuetan parte hartzea? Bueno, kuota ezberdinak daude, egonaldien arabera, 245 euro da 5 eguneko egonaldia zuatza, eta 285 izaten dira 7 egunetakoak. Eta normalean noiz irekitzen duzu epea apuntatzeko ta? Bueno, lehenengo epealdia martxoan irekitzen dugu. Eta behin lehenengo epealdian bertso eskolek eta bertsozale elkarteko bazkideen seme-alabek izena eman dutenean, bigarren epealdia apirilean irekitzen da. Eta ze balorazio egiten duzu, zein da gaur egun bertsolaritzaren egoera? Bueno, perspektiba orokorrarekin hartuta eta aipatu duzu ez da, justu bertsozale elkarteak zenbat urteko ibilbidea dun, eta ordutik begiratuta garapena izugarria izan da. Bertsozale elkartea sortu zen garaitik ikusita gaur egun gora, bai bertso mailan oso esanguratsua da, bai jardun honek lortu duelako baita ere gazte belaunaldiak sartzea etengabe. Ez da gelditu bertsolaritza, pixkat zaharren gai bat bezala edo, gazteekin eta adierazpide ezberdinekin ere lortu da relebori lortzea. Gero bestetik, bertsozale elkarteak indun proiektuan bidez, orduan pentsa ezina zen zenbat eskoletara iristen dan, zenbatek gizarteko zenbatek duen bertsolaritzaren oinarrizko ezagutza edo badela behintzat eta horrekin gozatzeko aukera ere izugarri zabaldu da. Eta, plaza ere bizi-biziri dago. Urtean 1700 bertso saiotik gora antolatzen dira, udalen eskutik, herritako bertso eskolek edo jai batzordek edo kultureragilek antolatuta, beraz bizi-biziri dagoen jardun bada. Eta era berean erronkak ere hor daude, ezta? Bertsolari edo sortzaileen baldintza onak edo langile baldintza onak zaintzea, kultura adierazpide hau zaintzea, jarraitzea sustatzen, badago zer egin oraindik. Eta zein esango zenuke dela bertsolaritza gehien jorratzen duen adin? Adin guztitarako dago aukera parte hartzeko. Bertsolaritzan... Esan nahi ze adinako jendea da gehien bat bertso egiten duena? Bertxotan aritzen dena... Edo ez dago adin? Ez dago adinik, bertso eskoletan oso txikitatik hasten dira, 9 urtekoak badaude, 10-11 urterekin, nerabetan jarraitzen dute, gaztetan ematen da plazarako jauzi handia, gazte sariketetan, txapelketetan ere gazte asko hartzen dute parte, eta maila izugarria dago, plazan ere kantatzeko aukera dago, eta jubilazio adinean dagoen jendeak ere plazan kantatzen du, orduan bertsoa beti da praktikatu daiteken zaletasun bat, izan plazan edo izan lagun artean edo izan etxean edo lagun giroan, beti dago bai bertsoetarako aukera eta adin zabala da. Eta noiz izan zen bertsolaritzaren une gorena edo? Nik uste momentu asko izaten diala gorenak.
dianak, eta batzutan iruditzen zaigu gurea dela gorena, baina igual lehenagokoa ere ezagutzen ez dugulako hainbeste, ezta? Esateaterako Fernando Amezketarraren garaian, eta Fernando Amezketarra da orain arte bere bertsoloak gorde dian lehen bertsolaria, naiztaz bertsolari zaharragoak eta emakumeak ere bazirela badakigun, emakume haien bertsorik ez zaigu iritsi, Fernando Amezketarren bai, baina Fernando Amezketarraren garaian ere, Bilabonan egintzan txapelketa handi bat, esaten da, milaka pertsona batu zituna, baina garai hartan milaka pertsona batzea, etzen gaur egun. Bezalakoa, kontutan eukita, txapelketa horren berri nola zabaltzen zen, ez dela gaur egun sare sozialen bidez zabaltzen den, ematen zaigu zabalkundea, edo Bilabonara bertaratzeak zer esan aiztun garai hortan edo gaur egun, ez da. Orduan, garai handiak izan ditu gorenak, eta, momentu honetan ere, momentu indartsu batean daude. Eta imaginatzen dut, udalekuetan ere bertsolaritzaren historioa eskaintzen diezuela, ez? Eta irakasten diezuela. Bai, beti dago aukera edo ate hori zabalik, esate baterako Larraulen egingo dan bertso udalekuan, begiralek propio aukeratu dute, Larraulik zizurkilera joango dira oinez, eta han, Otañotarren bertsolarien berri emango zaie, interesatzen zaielako bai Pedro Mari Otaño, baina baita Plazida Otaño ere ezagutzera ematea, emakume bertsolari bezala, iraganeko emakume bertsolari baten eredu ederra dalako, ezta? Edo Zuhatzan ere asmoa daukate egiteko olako altxorraren bila joku bat eta bertsolaritzako historiako garai bakoitzeko bertsolariren bat edo bertsoren bat ezagutzera emanez. Eta bai, beti da iraganeko ate hori, beti da aberasgarri eta aurrek ere gustoko dute. Eta hor daukagu gogoan esate baterako Fernando Amezketarra Txirrita eta Lazkao Txikiren marrazki bizidunek zeharrakasta duten oraindik orain, aspaldi egindako marrazki bizidun horiek ere ze gustora hartzen dituzten gaur egungo aurrek ere. Eta orain 24 arte badaude irainetan, ez? Zein da zure papera edo zure funtzioa orain udalekutan? Bai, ni haitzen naiz txandak koordinatzen, eta orduan bertso udalekuen diseinua egiterakoan zuzendariekin elkartzen gara ikusteko ze aterpetxe egin nahi ditugun, epeak eta halako gauzak. Orduan, azpiegitura guztiak lotziaz arduratzen naiz, begirale taldearen hautaketan ere parte hartzen dugu, begiralekin prestaketa ere asteburu pasa hori ere parte gera, eta gero azpiegiturak lotze hortan bertsolariak lotu, baliabideak eta bar. Eta txanda bakoitzera bisitan azaltzen naiz, eta zuzendariakin egoten naiz egunerokoan badauden gora beren berri jakiteko, zer moduz doazen gauzak, zerbait okertu bada, edo zerbait indartu behar bada, edo laguntzeko, eta hoixe. Hori galdetu behar nizun, ez dizu pena ematen udalekuetan ez egotea hor fisikoki? Bai, ni aurrez nintzen izan, ez duen aukeraik izan aur bezala parte hartzeko, baina begirale bezala bai, lehen txandartan ez, baina bigarren urte hartan bai izan nintzen begirale eta parte hartu izan dut begirale rolean eta nik uste ederrena begiralek pasatzen dutela. Hala pentsatzen dut. Baina, gaur egungo nire bizi martxarekin ere hobeto doakit koordinatzaile figura eta, beraiek gozatzen ikusteekin ere nik asko disfrutatzen dut. Eta nola espero dituzu aurrengo txandak? Aurrekoa baino hobe edo, mantentzea ez, gutxienez? Bai, txanda bakoitza berezia izaten da, ze laguntaldea ezberdina da, begirale taldea ezberdina da, lekua ezberdina da, dena da bakarra, eta da berezia eta oso ezberdina. Adintarteak ere oso ezberdinak dira, eta adintarte bakoitzak bere ezaugarriak baditu. Baina, begirale talde guztitan ikusten da ilusia handia, gogo handia, eskarmentu duen jendea ere bai, eta berri datozenak ere bai. Eta denak zaintzen ditugu eta disfrutatzen ditugu topera, eta berezia da bakoitzarena. Oso ondo, hemen utziko dugu elkarrizketa, mila esker, eta disfrutatu azken txandak, oraindik geratzen dira, disfrutatu eta ea, hurrengo urterako jende gehiago ez, animatzen den. Bai. Baduzue limitea, ze, klaro, inbeste jende ez, animatzen ari da. Bai.
Bai, egia esan lau txandak erabat bete zaizkigu aurten, eta neurri hori ona guretzat hau da, daukagun begirale taldearekin eta baliabidekin ere ondo zaintzeko modukoa lau txanda hauek dira, eta neurri polita da guretzat. Eta oso eskertuta, gure berri emateko aukera eman diguzulako Irune, eta atiak zabalik daude nahi duten guztientzat. Mila esker. Iruñako udalaren azken albisteak ikus ditzagun. Batetik, Kristine Barrola alkatea Doneiako bideko udalen elkartearekin bildu da. Elkarte horrek 110 udalerri biltzen ditu jatorrizko Doneiako bidearekin lotuta. Alkateak Enrike Maiaren lekua hartu du erakundearen zuzendaritza batzordean. Aurten, 30 urte bete dira Doneiako bidea gizadiaren ondare izendatu zenetik, eta Doneiako bideko udalen elkartea hainbat mahaitan ari da lanean, enpleguarekin, turismoarekin, ondararekin, espiritualtasunarekin eta bideko harrerarekin lotutako gaien inguruan. Bestetik, Ziudadelan eta Gazteluaren itzulian garbiketa lanak areagotuko dira, ostiral honetan bertan eremua jendearentzat ireki ahal izateko. Hondakin piroteknikoak kentzen ari dira eta lurra eskarifikatzen ari dira, erabat garbitzeko. San Fermin jaietako azken su artifizialen azken trakarekin hasi ziren Zitadela eta Gazteluko itzulia garbituko eta eskarifikatzeko lanak. Birika berde hori herritarrei ahalek eta lasterren ireki ahal izateko. Lanak aurreratuta, helburua eta oinezkoen joan etorria ostiral honetan bertan, hilak 21 berrezartzea. Amaitzeko, Zitadelako mistoen pabilloiak iristagarritasuna hobetzen du eta oztopo arkitektonikoak ezabatzen ditu. Pertsona guztiek beren erakusketak bisitatu ahal izan ditzaten. Udalak 61.854,25 euro jaso ditu Nafarroako gobernuaren toki inbertsioen planeko udal eta kontzeju zuzkidurak ataletik. Inbertsio hori udal eta kontzejuen zuzkidurak izeneko tokiko gobernu planaren hildoan sartuta dago. Eta erakusketa espazioa egokitzeko eta hobetzeko obrak dira. Egiturari eragiten ez diotenak, eraikina osorik Mila esker hemen beste egun batez egoteagatik eta bihar beti bezala elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.